Bueno, arratsalde on guztioi eta ongi etorriak ZTB jardunaldien gaurko mahai Iraunkortasunaren zirkulua itxi nahian, ekonomia zirkularrarekin bueltaka izenburua jarri diogu gaurko mahai inguruari. Gaurko, bueno, besterik Astore eta Ternua marken sortzaileetako bat da. Aspaldi dabil kirol munduan, askotariko gauzak egiten, esaterako markak sortu, marketinga landu eta abar. Gaur egun, Ternua Groupeko berrikuntza eta jasangarritasunaren zuzendaria da. Eta hirugarrenez, Juan Antonio Iturbe, ingeniari teknikoa da, enpresa kudeaketan eta atzerriko merkataritzan masterra. Gaur egun jubilatua, baina ez erretiratua. 6 urtez Lana kooperatibako gerente, 27 urtez Ezpeleta enpresako bazkide eta zuzendaritza arlo desberdinetako partaide. 2 urtez, zabor kudeaketan diharduen Garbitania Zero Zabor enpresako gerentea izan zen. Besterik gabe, lehenik Juan Antonio Iturberen hitzaldiarekin hasiko gera, eta berea da hitza. Ze nola... Eta pasatzeko, ja me pasako neste. Bueno, horrek ez da dura, han ez da ikusten. Hemen datu. Ez da PowerPointa. Ez, pentsa. Eta pasatzeko zelain bi bat. Honekin, handiko, a ber. Bai, berdin. Bai, baina hau ez da pasatzen, egon, eh? Osea, que igual hemendik egin biot, ez da? Vale. Erruberia. Erruberia. Pila, hau, ja. PowerPointa izan behar da, no? Pasatzeko honekin jema joat, bale, edo, ez dauk. A ber, laiz, eh? Egoten da aukeraren bat ere, baina. Hola, bai, bale. Bueno, arratsalde on danoi, eta hemen landuko duguna da ekonomia zirkularrari buruz, eta hor azaltzen dian 6 pusketa horretan, eh? Ez nahi luzetuko horretan. Eta hasiko gara aurreko kokapen bat egiten, eta, bueno, zein zan Ellen MacArthur. Ellen MacArthur zan emakume bat, munduari bira eman zotzana, belero baten, 71 ehunian, eta eskalarik gabe, 2005an, eta hortik, formulatu zeban lehenengo aldiz, konzeptua, munduak, rekurso finitua zituala, eta bilatu zeban oso apoio handi bat, hainbat munduko enpresa multinazionala handixena, Dozena bat enpresa multinazional handi, eta horien artean Google, Danone, Nike eta abar, eta hortik eman diote izugarrizko garapena, fundazioa sortu zen 2009an, osea, ez gara joan den mendeko gauzakin hitz egiten, osea, 2009an, eta hori hola formulauta, Europako batzordiak 2011an egin zotzan enkargu bat, diagnostiko bat egiteko, Europa mailan kontzeptu horrek ze garapen ero ze aukera eduki zeizkien, Eta enkargu horren ondorioz, ja, ekonomia zirkularrari buruz dantzan hasi zan mundu guztia, Eta 2014an Durao Barrosok aurkeztu zeban, plan bat de zero zabor direktiba bat Europarako, ez zioten onartu, oso exigentia zalako eta sektoreko enpresak eta ez zian, kontra egin zioten, baina 2015an formulatu zan lehenengo, ekonomia zirkularraren plan de acción, Hori, zeian. Ondoren, 2019an, etorri da Green Deal, ez dauka bakarrik ekonomia zirkularrakin, beste ingurumeneko inguruko beste faktore batzuekin badauka ze, ikutua. 2020an COVIDa etorri zen, eta COVIDan ondorioz etorri dira, FRR deitzen diana, Fondos de Recuperación y Resiliencia, esango genuke ingurumenan alarmaren inguruan, sortu dian, ekimen finantziero eta ekonomiko potente bat, Beste kaldetik, Kanadak, Holandak eta Finlandiak 2020 hogeita batean egin dituzte munduko foro bat egin dute, eta horretan, garbi azaltzen da, hor jartzen dana. Ez da posible izango errekuperazio ekonomikorik ekonomia zirkularraren garapenik gabe, Munduan rekurtsoa finitua dira, orduan, hor arazo bat sortzen da, eta, garbi dagoena da, onjokan metodologia eta indikadore mailan, Euskal Herria ez dala jarri Europak hor plan horretan formulatzen dituan, mailatan, Ingo dugu holako bisibilidade azkar bat, lineala, ekonomia lineala zer dan, atzerian betiko ze bat, natur baliabideak hartu, fabrikatu, erabili, bota eta, zehetu. Eta beste kaldetik, ekonomia zirkularra, kontzebitzen da, aldan material gutxien hartuaz, balio erantziaren kata ezberdinetan, berrerabilerak eta erreparazioa eta, berfabrikatu lehen erabilitako produktuak base diala, baita be, eta azkenean, birziklapena eta abar, orduan dia zirkuluak, Hemen ez da bakarrik hain sinplia, hau da, Ellen MacArthurrek, egindako eskema, balio erantzian kateian, hasi materialetatik eta, atzenean zaborreta botatzeaino, nahiz eta ekonomia lineala izan, betitik egon dia, berrerabilpenak, Baina ekonomia zirkularra formulatzen dan moduan, berrerabilpen horrek katae, osea, balio erantziaren kataian, tramo bakoitzean, daure zirkuluak eginak eta horrek eramaten gaitu, oso material gutxi erabiltzea. Hor gorrixan dae material teknikoan zirkuituak izango liakenak eta berdian material biologikoak, zergatik tratamentua desberdina da. Teknikoa azkenian da materiales, berriz ez dian asetzen, baina biologikoak berriz berrekuperatu egiten dira. Konpostajea dala, ero beste prozesu batzuk, Hemen, pixkat, konparatibamente ikusteko, azkenean lineala ez da hain lineala, eta zirkularra be ez da zirkulo itxi bat, Baina garbi dagoena da, Ba, zirkularitatea dala kontzeptu bat, balio erantzian kate guztien erabiltzen dana. Hau dana zergatik sortu da? Ba, etengabeko hazkundiak atzenean mundu limitatu baten arazo larriak sortzen ari dalako? EAeko kontsumo eta produkzio ereduak beharko lituzke 2,75 planetaren baliabideak? Consumo doméstico de materiales, etxeko kontsumo materialen, Euskal Herrixan konsumitzen duna, konsumitzen dugu urtean 12 tona biztanleko? Eta efectos de <coughs> gases de efecto invernadero, negutegi efektuko gasen emisioak 9,2 tona CO2 emititzen ditugu biztanleko. Ez badu desakoplatzen barne produktu gordina kontsumo domestiko de materialesetatik, osea, ez badugu ekonomia bat egiten hainbeste materialetan basatuta ez da ona, ba, gauzak, oso gaizki joango gaku, kolapsora goiaz. Desakoplamendu hori gauzatzeko behar beharrezkoa da ekonomia zirkularraren garapena. Orduan, hau da pixkat zergatia. Bueno, oin, hola apunte batzuk, Europan zer? Hasteko, dae garapen jasangarri baterako helburuak. Honek mundu mailan onartutako helburua dira. 17 helburu Parisen onartu zian, eta, bueno, ba, hasi, pobreziaik eza, goserik eza, fabrikazio eta produkzio jasangarri bat, osea, hor 17 helburu daure. Ba, hau, kuadro hau, Txinan egindakoa da, eta Txinak konsideratzen dau, hor berdian remarkauta daen helburu horredanak zer ikusi daukala ekonomia zirkularrak horrek hobetzeko. Eta zero waste da zero zabor hori hartzen dau helburu danak daukela horrekin ze ikusisia. Hortik aparte, Europan, ba, esan duten moduan, 2015an egin zan cerrar el círculo, un plan de acción para la economía circular. Eta 2019an, hogeixan, concretamente, nuevo plan de acción para la economía circular. Dia plan, rekomendazioa dia. No son directivas o normas, sino recomendaciones. Plan oso detailauak, capítulo por capítulo, produktotan, negoziotan, eta zein erabiltzeko. Ze gertatzen da? Ba, gero plan horrek eruen bidiala, ba, direktiba konkretuta. Bai izen, ba, por ejemplo, ejemplo daukagu, plásticos de un solo uso, debekatu egin dira, baina ja direktiba bateatik debekatu dago, eta Espainiako gobernuak legia onartu dau, eta azkenian hori praktikara eruaten da. Ze gertatzen da? Planien ipintzen dian direktibatak, planien emoten dian rekomendazioak, direktibata eruatiak sekulako lana daukala. Orduan, lan asko dago hor egiteko, eta bolontate politiko handixa behar da hori direktibata eruateko. Hemen, hirugarren puntu bezala, ipini dut ekonomia zirkularra Euskal Herrian. Gobernantza mailan. Bueno, nik esan biot ingurumena niretako Euskal Herrian dala gai bat de tercera división. Eta, goberna mailan hola dago katalogauta. Osea, atzenian gaur egun dago garapen ekonomikoan, sailan, barnean, aurretik egon da, infraestrukturaz eta, etxebizitzaren, sailarekin, batea, baina, ez dauka gaur egunian ingurumena daukan garrantzia beharko luken kokapen bat? Nafarroan nekazaritza garapenarekin, bateratuta dauka saila, eta, Ipar Euskal Herrian, Ba, logikamente, Nouvelaquitanieko antolakuntzan barnean dago, baina enpresa bat dago, bil eta garbi, nahiko txukun ari dana, behin bere arluan. Ezin leike esan, ekonomia zirkularrik ez danik egin. Ekonomia zirkularra egin da betitik, osea, betitik. Azkenean berrerabiltzia hau produktuei bizitzia luzetzia hori izan da gure arbasoen intentzinua eta zea eta bar. Baina, bueno, en la era moderna, esango ginuke egon dala kontzeptu bat ekodiseño, Euskal Herrixane garapen oso ona eduki dabena, eta horregatik premizuak eta zeak eduki dituena, Europan, 2003tik 2014ra, Basque Eco Design Center eta Basque Eco Design Hub hamabostetik hogeira, eta oin berri berrixa, badaukagu Basque Circular Hub Bilbon, Matiko edifizioan, como un centro de servicios avanzados de economía circular de Euskadi. Gertatzen dana da hori, oso mediatizauta daola, hemen normalian hor interbenitzen ari diana dia, enpresa handiak, hor ikusten dianetako batzuk, eta bar, eta bueno, ba, horren helburuak ez dira oso lotuak gaur egun ekonomia zirkularrakin? Eta beste aldetik, nik hemen indot, beste tipo bateko ekimenak, osea, Euskal Herrixan detektatu ditut hirurehun eta piku proiektu, ekonomia zirkularrakin, zer ikusia dutenak? Eta horretatik, hartu dut hemen hamabost, hamasei referentziak, bazaete bai Emaús, bai, Ternua, eta, bueno, motorlan, motor elektrikoen, berriztapena, oso sektore desberdinetakoak, matzerrekak, torlojuen, mantenimentuan bizitzia luzetzeko, proiektuak, Garbitania, referente bat, reziklajia prestatzeko, lanetan, Azaro Fundazioa, hau Lea Artibaiko, zeba, fundazio bat da, eta sistematikoki ari da lantzen ekonomia zirkularrak aurkezten dituan, aukerak. Gasteizko udalak, badauzka, bigarren eskuko bizikleta merkatua, M C C-k, dauka talde bat interkooperatibo bat honi dedikauta, bueno, ez naiz luzetuko. Hori ikusten dana da, egiten ari dela ekonomia zirkularra, Euskal Herrixan? Azkenengo bezala, hau da, hori POCTEFA proiektu hau, da Europa mailako, Euroregion, Akitania, Nafarroa eta Euskal Herrixan artean egindakoa, eta hor azaltzen dira, 18 produktuen katalogo bat, eta hogei negozio eredu zirkular ja, materializatuta daudenak? Bueno, marko politiko berri bat Euskal Herrian. Hemen lehenengo dago kriston saltzia, jasangarritasunan inguruan. Ez da berdina, da hemen Europak egin dau erreglamentu bat, jakiteko zer dan. Eta, mitigación de cambio climático, uso sostenible y protección de recursos hídricos, eta lau, transición a una economía circular, prevención y reciclaje. Osea, porque, dana ez da gauza bera? Energia renovablia gauza batzu dira eta ekonomia zirkularra, beste batzuk? Eta baita ere, horren ondoren, Europak enkargau dau, ekonomia zirkularraren kategorizazio sistema bat, lantzia. Zeinetan, ze jarduera dian ekonomia zirkular eta zer jarduera ez dian ekonomia zirkular pixkat definitzeko. Eta horretan, da lau talde handi, bat diseinua, produktuen diseinuan, beste bat produktuan erabilpenian, leasingak eta zeak, eta beste bat, Valor recuperación, esaten dana reziklajia basikamente, eta horre danen soporte bezala, ba, dago managementa deitzen dana, por ejemplo, teknologia digitalak eta asko lagundu leikie hone danai, ba, zirkularidade hori lortzeko, eh? Beste apartau bat da, hau da enpresa elektrikak egindako enkargu bat, a ber, ze indikadore liaken egokiak erentzako, beren zirkularitatea neurtzeko, eh? Eta, claro, zirkularitatea neurtzeko norma bat behar duzu. Eta hemen ipintzen dutena da, ni detektatu ditutenak, o, estudio horre detektatu ditutenak dira, Inglaterran dago BS 8001, da norma bat, enpresan, zirkularidadia, kudeatzeko. Ba, hemen FQM eta egon dan bezala, ba, bueno, erak norma bat ipini dute. Ellen MacArthur Fundazioa dauka indikadore bat. Esateko enpresa bat, edo produktu bat, edo proiektu batek ze grado de circularidad daukan, entre 0 y 1. No, pues tiene 0,80, o tiene 90, o lo que sea. AFNOR da, oin arte proiektotako egindako norma bat Frantzian, prestatu dana. Eta Forética da, ba, ikusteko zela mugitzen dan, ba, Ecoembes, Nestlé, Ikeak eta abarrek, 9 enpresa handik, erak euren indikadoriak, xehetu dituzte. Euskal Herriko, ekonomia zirkularran plan estrategikoa etorria, ba, hemen ez dago indikadore direktoik. Dana dia indicadores indirectos. Osea, atzenian, relación del PIB, Producto Interior Bruto, con el consumo de materiales, ba, indikadore bezala hartzen da. Ez da zirkularidade osoa, baina, bueno, hori hartzen da, tasa de material circular, osea, ze porcentaje de residuos reziklatzen dan. Ba, ikusten duzu, 9,9%, 11,7, 12,8, eta abar. Cantidad total de residuos generados. Persona eta urteko. Bueno, orduan, ez naiz luzetuko honetan, baina, bueno, plan bat badago Euskal Herrian, energia, ekonomia zirkular 2030, eta horre dauzka, bai, banoia. Segiduan. Honi bai emoten jat garrantzia, eta da kontsumitzaileen rola eta aztarna ekologikoa. Ekonomia zirkularran, bi kontradikzioik handizena dira, obsolescencia programada deitzen dana, eta, falta de reparabilidad, o dificultad de reparabilidad. Orduan horrek atzenian eramaten dute produktuak bota egitea, eta, garbi litzake horren, praktika horrek debekatu egin beharko liakela por normatiba, eta, zirkularitatea kontuan hartzen duten diseinuak eta araudiak beharko litzakela. Eta beste aldetik dago un overbooking de labeles de ekologikos, Munduan 430 ekolabel zeuden, horietatik 100 baino gehiago Europa Batasunian, eta lehenengo aldiz, 2013tik 19ra probatu da, ba, <clears throat> etiketa bat, zeinetan kontuan edukitzen dan produktuan bizi osoko, emaitzia, kontuan edukitzen diran, emisioak, 16 indikadore ingurumenan ingurukoak, eta, zirkularitatea ere bai. Ez. Ekozirkular honetan garbi dagoena da, ni mostradorera joten naizenean ez daukatela indikadore bat garbi esaten doztena produktu horrek daukan aztarna ekologikoa. Orduan, ba, hor etiketa asko, zirkular, berde, ez dakiz ze, baina gero ez dago. Eta bueno, hemen, erabaki proposamen bezala, esango nuke bizpairu gauzatxo, ba, nik uste dut derrigorrezkoa biliko liakenak Euskal Herrixan, Eta horietako bat da, ingurumenak hartu daben garrantziagatik eta zeatik, gobernu mailan beharko lukela, sail bat izetia, bere, legiekin, bere inbertsio, politikakin, Eco Design Center eta Circular Basquen helburuak berraztertu egin beharko liraketeke, ekonomia zirkularraren inguruan, gehiago sakontzeko, eta beste gai bat, nik uste dut berriro beharrezkoa dana, Euskadiko Hondakinen Agentzia sortu. Katalunian agentzia bakarra dute, Agencia de Residuos de Cataluña. Eta, atzenean, horrek emote jau gaitasun bat, ezagutzeko, hemen daukagu Gobernu Baskoa, Medio Ambiente, gero Diputazioa, gero GHK, gero ez dakit ze, gero ez dakit bai. Orduan, hemen beharko litzake askoz nivel zehatzagoa. Udala, mankomunitateak eta agentzia bat. Eta, hondakinen kudeaketan inguruan, atzenian, ez dago kultura bat de colaboración con agentes que tienen interés en la reducción de residuos. Normatibaz hondakin organikoen bilketa selektiboa implantatuta egon behar litzake, porque hori Europak determinante bezala, ipintzia dauka. Eta, Nafarroa mailan be, ontxe berri berriz egin da, complejo ejemplo da bezala, complejo medioambiental de Imarcoain, eta han emo jauen tratamentua a la recogida selectiva del orgánico, desde luego ez da eredugarria, ¿eh? Mucho digital, mucho esto, pero Eta, laburpen bezala, Europako instituzioak erabaki irmoa hartu dute ekonomia zirkularra, garatzeko, hori garbia da. Lan asko dago egiteko batez ere produktu, zerbitzu, negozio eredu eta hondakinen jarduera eta ingurumen arauetan. Europan bezala, Euskal Herrian ere, lobbyen presioa oso handia dira, ez garatzeko tipo honetako, ekonomia bat, eta, ekonomia zirkularren trantsizioa azkartzeko, Europako batzordeak, enkargau zotzan komisio bati egiteko txosten bat eta gero atzenian banatuko dotzuet, txosten horren, resumen bat, ikusteko, beste toki batzuetan be ardura handixa dagoela, hau oso lento doiarlako. Barkatu, luze samar ingo nean, baina. Bale, eskerrik asko. Vale. Orain, pixka bat ondo egon da, egin digu nik uste dut, testuingurua eta oso ongi azaldu, orokorrean ekonomia zirkularra zer den. Orduan, orain Eduk, kontatuko digu pixka bat Ternuan ekonomia zirkularra aplikatuz, daukaten proiektua, eta geroago Begoñak, berdina egingo du Emauseko kontuekin. Hemen? Bai. Ez dauka pantaila hau osoan jartzeko aukera. Ez dakit zergatik, hemen. Zergatik ikuspegia ez? Ez batzutan aukera. Ez dakit zergatik. Ez dut ikusten. Ez dut ikusten zergatik. Horrekin aldatzen du, bai. Bueno, kaixo, arratsalde on, eh? Bueno, nire izena Edu da, eta lehenengo eskerrak gure nauen emon, zer egiten garen, aukera emateat, kontatzeko aukera emateagatik, bale? Gaur, gure proiektu berri bat, presentatzera nator, eta, presentazioa erderaz egingo dut, bale? Eta handik gero baten batek galderak izaten baitu, nik, euskaraz erantzungo ditut, bale? Entonces, bueno, nosotros dentro de la empresa tenemos una forma de hacer las cosas, ¿no? Algo que decidimos en la creación de nuestra marca en 1994, de minimizar el impacto negativo que nuestra actividad generaba en el medio ambiente. Desde entonces hemos estado dando pasos en esa dirección. Creamos un estándar propio para medir la sostenibilidad, el grado de sostenibilidad de las colecciones en nuestra empresa, y desde entonces pues todos los equipos de producto y los diseñadores tienen en cuenta a la hora de desarrollar cualquier producto. Pero aparte de trabajar de esa manera, también nos gusta implicarnos en lo que llamamos proyectos singulares, que son aquellos proyectos que se desarrollan en nuestro propio entorno y que básicamente se trata de, trabajando con nuestra comunidad, dar resolución a un problema en concreto, ¿no? Como hicimos en el proyecto Red Cycle, que recogimos 12 toneladas de redes de pesca en desuso en los puertos de Guipúzcoa y Vizcaya, trabajando en colaboración con nuestros arrantzales, las cofradías y también con la Dirección de Pesca del Gobierno vasco. Hoy en día es un proyecto que empezó en el 2015, que no sabíamos a dónde nos iba a llevar. Hemos ganado varios premios en Alemania por cómo están hechos nuestros productos, aparte de la funcionalidad, valoran mucho en cómo están hechos. Hoy en día tenemos productos realizados con redes de pesca en todas las líneas de producto, empezando desde alpinismo a carreras de montaña o accesorios realizados con redes de pesca. También está el proyecto Sea Cycle, que era un proyecto que estaba liderado por la Diputación de Guipúzcoa, en la que habían puesto 4 barcos pesqueros a recoger 100 toneladas de residuos del mar durante 3 años. 2 barcos estaban en Guipúzcoa y 2 en Iparralde, pero no tenían definido qué hacer con aquello que iban a recoger. Entonces, entramos dentro del proyecto y lo que hicimos fue recoger 5 toneladas de plástico que convertimos en tejido, que utilizaron nuestros pelotaris profesionales de Aspe y de Baiko durante 2 temporadas. Esto se complica porque no somos capaces de dar continuidad al proyecto, porque en el momento que se saca tenemos, pero nosotros no, o sea, si no se pone un proyecto para recoger basura de mar, nosotros es complicado hacerlo. Y es complicado también, por ejemplo, que tengamos que dar continuidad a un proyecto y que no tengamos materia prima. Entonces, lo que hacemos es, en el momento que hay, hacemos un proyecto que denominamos un proyecto, no sé, pues un proyecto especial, un proyecto piloto o lo que fuera. Pero hemos conseguido desarrollar hilo a partir de plástico recogido del mar que estaba bastante deteriorado. También el proyecto Color Cycle, que era un proyecto que tuvimos conocimiento de que era posible tintar utilizando residuos agrícolas que no eran comestibles, y enseguida se nos vino a la cabeza el trabajar con las sidrerías, ¿no? Decíamos, en la época de sidrería se generan 54 toneladas de cáscaras de nueces, que es el único residuo que no utilizan. Entonces, lo que hicimos fue poner unos cuencos en las sidrerías y en la hora del postre, las cáscaras de nueces se depositaban en los cuencos, nosotros los recogíamos y creamos colorante en nuestros productos. Entonces, es posible crear colorante a partir de cáscaras de nueces sin la utilización de químicos ni derivados de petróleo. Y el último proyecto es el proyecto Artille Shell, que es un proyecto que empezamos en el año 2009 con la posibilidad de crear algo con la lana de la oveja latxa, pero enseguida vimos que no era viable, porque todo el mundo nos decía, esto no es lana, esto es pelo. Y en todos los sitios nos pusieron pegas y no pudimos hacer nada. Abandonamos el proyecto varias veces, volvimos a recuperarlo en el 2013, vimos que por las características que podíamos igual hacer un aislante, estuvimos con empresas de Inglaterra, de Bélgica, pero también nada. Nos dijeron que no, que eso, que eso, materia prima, eso no, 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 que no, que no. Que les paraba las máquinas, etcétera, entonces todo era negativa. Entonces vimos enseguida que la única solución a un problema de aquí tenía que venir de aquí. Entonces, trabajando con la asociación Muturbeltz y con Iletegia, que son gente de aquí que realmente sienten el tema de la latxa y quieren el tema de la latxa, vimos que con ellos podía ser posible realizar un proyecto. Empezamos en el 2018 y hemos convertido la lana de la oveja latxa que hemos recogido en Antzuola, en el caserío La Mariano Azpikoa, con Txomin, 300 ovejas, 2 veces al año, y ya llevamos ya, primer año hicimos 1.500 chaquetas, lo hemos metido como aislante dentro de las chaquetas. Ahora mismo tenemos 2 modelos más dentro de Ternua y hemos añadido 2 modelos más en Loreak Mendian. Entonces, poco a poco vamos viendo a ver si, aparte De las ovejas de Txomin podemos coger algún otro caserío para poco a poco eso. Entonces, bueno, aquí todos estos proyectos han sido realizados en colaboración con la comunidad. De otra forma no es posible hacer. Nosotros nos dedicamos a diseñar y hacer producto, pero nos gusta implicarnos en este tipo de historias. Estos cuatro proyectos que hemos desarrollado, estamos utilizando residuos que no generamos nosotros, que no son nuestros, que son de otras industrias, ¿no? Y nos venía a la cabeza qué podíamos hacer con residuos textiles. Estamos en varios proyectos, uno de ellos con Emaus, para ver cómo podemos gestionar de otra forma los residuos textiles para convertirlos en materia prima. Entonces empezamos a pensar qué es lo que podemos hacer. Y entonces, y vimos que había o sea, un poco como resumen, ¿es? Pues miles de toneladas de residuos textiles se envían año a año a los vertederos, contribuyendo a la contaminación de nuestro planeta y potenciando la producción de nuevos recursos que explotan las materias primas naturales del planeta. Entonces, nuevamente, lo que ha comentado Juan Antonio es que todo acaba en un vertedero. Y ahora mismo tenemos un problema gravísimo, que no hay vertederos, no hay ningún pueblo que quiera tener un vertedero y, por tanto, tenemos la obligación de hacer las cosas de una forma totalmente diferente, empezando del inicio del diseño. Fomentamos la innovación sostenible, reciclando los recursos textiles existentes para crear nuevas prendas. Y así nace el proyecto We Are Cycle. Entonces, en Oiartzun hay una lavandería industrial muy importante que pertenece al grupo Gureak. Y es una lavandería industrial de las más modernas que hay en Europa. Y diariamente lavan muchísimos productos para hospitales y para hoteles y para industria. Y el tema es que cuando lavan, pues con los químicos que utilizan y de tanto lavar, los materiales se deterioran y entonces los tienen que reemplazar. Y a la hora de reemplazar, todos los materiales antiguos acaban en un vertedero, no tienen ningún tipo de utilidad. Una pequeñita parte va para hacer cotones para la industria, para la industria manufacturera, pero al final los cotones también son, pues, limpias la taladrina y luego eso tienes que tirar a la basura y además todavía es peor porque tiene químicos. Entonces, no es una solución. Entonces, lo que hemos es trabajado con ellos, hemos recogido, hicimos pruebas con las sábanas verdes de hospitales, los hospitales los lavan demasiadas veces y está muy deteriorado, la fibra se rompe, es una fibra muy corta y no se puede hacer nada. Entonces, descartamos las sábanas de hospitales y cogimos las de los hoteles. Los hoteles, pues, las cambian más a menudo, ¿no? Una persona que va a un hotel ve una sábana cutre y dice, aquí no vengo yo. Entonces, las cambian mucho más a menudo y, por tanto, en la materia prima es mucho, mucho mejor. Entonces, hemos recogido 2 toneladas 2 toneladas y media de sábanas de color blanco y las hemos llevado a una empresa que hay en Alicante que se llama Belda Llorens, donde las sábanas se han triturado y se han convertido en hilo. A la hora de crear el hilo, este hilo está bastante deteriorado y no podemos utilizar un 100%. Se tiene que mezclar obligatoriamente con una fibra nueva. Puede ser o con poliéster o con un algodón orgánico. Entonces, como estamos trabajando en varios proyectos y vemos que la problemática que tiene la mezcla de los materiales, lo que nos decantamos es la utilización de un solo material, que es algodón. Entonces, tenemos por un lado un 50% de algodón reciclado, del cual, casi el 30% proviene de las sábanas que hemos recogido en Gureak y los hemos mezclado con un 50% de algodón orgánico cultivado sin el uso de pesticidas ni herbicidas. Entonces, lo hemos fabricado en esto, hemos recogido las sábanas en Gureak, las hemos mandado a Belda Llorens, Alicante, de Belda Llorens lo hemos mandado a Barcelos, al norte de Portugal, donde hemos realizado los tejidos y donde se realizan las prendas. Entonces, de alguna manera, decimos que en Ternua apostamos por un progreso sostenible para avanzar sin destruir, para aprovechar los recursos existentes y sin contaminar nuestro entorno. Porque solo así hilamos nuestro futuro y tejemos un mundo más sostenible, protegiendo a las personas y al planeta, que es el centro de todo lo que hacemos. Entonces, aquí tengo un pequeño vídeo, no sé si tenemos tiempo. ¿Denbora zabiltza? Bai. Ez dakit. Joan bi naizen lehengo lekure. Bueno, gauza da que hemos desarrollado para la colección de primavera 92, que ya estarán en las tiendas hacia febrero. Hemos realizado 10 modelos dentro de Ternua y 11 modelos dentro de Loreak Mendian, utilizando las sábanas que hemos recogido en Gureak. Y para nosotros es un poco el inicio de lo que queremos hacer, porque entendemos que tenemos de alguna manera la responsabilidad de mirar nuestro propio ombligo y ver qué podemos hacer con la cantidad de residuos que se generan en general, pero sobre todo en el textil. Y un poco para acabar, y así lo que quería comentar es que en esta transición de economía circular a una, o sea, de economía circular, o sea, de economía lineal a una economía circular, creemos que es necesario el tema de la regulación. De alguna manera las legislaciones tienen que cambiar y vemos que es necesario la colaboración entre diferentes para conseguir un objetivo común. Da hori izan nere aldetik dana. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko Edu, oso interesgarria izan da. Eta orain, bueno, Begoñak kontatuko digu pixka bat Emausen ere, zentzu honetan, aurrera eramaten dituzten, proiektu desberdinak. Zergatik ikusten da horrela? Ah, oso ondo ikusten da. Beste. Pues, kaixo arratsaldeon, ya ser la tercera es complicado, ¿eh? Porque han dicho cosas tan interesantes que no repetir ahora va a resultar complicado. Bueno, yo vengo de Emaús, que es una entidad sin ánimo de lucro, una entidad que, una fundación que lleva exactamente, hizo el día 1 de este mes, 41 años en Guipúzcoa. Los orígenes de Emaús, como digo, empezaron con un grupo pequeñito de 8 personas en Errenteria, hace eso, 41 años, y nace un poco con, pues, bueno, entre personas que están inquietas por la desigualdad social y que deciden acoger a personas que están en situación de vulnerabilidad, a personas que no tienen hogar, vivir con ellas en comunidad en aquellos primeros tiempos, y lo que hacían era recoger lo que otras personas no querían, fundamentalmente aquí en Guipúzcoa fueron cartones, para mantenerse como grupo, ¿no? Era un grupo así como bastante hippie, bastante así como asambleario, y además de esas economías decidían ayudar a otros grupos, a otras organizaciones y demás. Poco a poco, de esas 8 personas ha ido evolucionando hasta llegar al día de hoy, que somos una entidad profesionalizada y compleja, con más de 250 personas trabajando. Formamos parte de un movimiento internacional, son más de 400 grupos en el mundo, con presencia en todos los continentes, menos en Oceanía. Pero bueno, el movimiento tiene origen, es francés. Nació en París después de la Segunda Guerra Mundial, cuando ocurrió algo que un poquito empieza a aparecer ahora, ¿no? Y es que a veces trabajando no se llegaba a fin de mes y mucha gente no podía tener un techo a pesar de estar trabajando. Coincidió con un invierno muy duro, la gente moría en la calle y un sacerdote católico inició este movimiento, recogiendo cosas que la gente no quería para mantener a personas que no tenían casa, que no tenían hogar. A pesar de que era un sacerdote, el movimiento comenzó, y sigue siéndolo, ¿no?, un movimiento laico. En Emaús nos gusta decir, cada grupo somos absolutamente independiente y en nuestro caso nos autodefinimos como un grupo laico. Nuestro objetivo fundamental es atender a personas que tienen menos recursos y que tienen situaciones de gran vulnerabilidad. Pero sí que somos una organización bastante compleja. Somos conocidos por una pequeña parte, como si fuera un iceberg que emerge y que se conoce eso de los camiones, de que cogemos cosas, que las vendemos, segunda mano, pero realmente hacemos muchísimas cosas y bastante complejas. Nuestra misión y visión es promover y acompañar procesos transformadores, tanto individuales como colectivos, en los ámbitos social, económico y medioambiental, priorizando la mejora de las condiciones de vida y empoderamiento de las personas en situación de grave o riesgo de exclusión. Es lo que vemos aquí y, trabajamos fundamentalmente empoderando a las personas como agentes de cambio y como ciudadanía activa. Desarrollamos fórmulas de economía solidaria, que son esos lugares donde vamos a comprar. En realidad son empresas basadas en la economía solidaria, en las cuales la persona es el centro, no es el dinero, sino las personas, porque nosotros no tenemos ánimo de lucro y si se genera una plusvalía, el objetivo es generar más puestos de trabajo. Y la actividad productiva que tenemos es la defensa de un entorno medioambientalmente digno y saludable. Sí que, para entendernos un poquito mejor y para ver esa parte que está por debajo del agua, en ese iceberg del que hablábamos, solemos poner el ejemplo de una mariposa. Nuestra forma de funcionar se parece mucho a ella, ¿no? Tenemos como dos áreas de trabajo que coincidirían un poco con las dos alas de una mariposa. Por un lado están esas empresas de economía solidaria de las que hablo, por ejemplo el Ecocenter de Arrasate, que tenemos aquí en el Alto Deba, es un ejemplo de ello. Y tenemos un área que es menos conocida, pero que en realidad es lo que más hacemos, que es el área de inclusión social. En el área de inclusión social gestionamos centros, tanto centros residenciales y centros de día de titularidad pública, tanto de diputación como de diversos ayuntamientos, y son itinerarios en los que acompañamos 24 horas a personas, que la han tenido difícil durante sus trayectorias, en las que cada persona, elige cómo ir, a qué velocidad ir y demás. Y luego en la parte, digamos, de economía solidaria, sí que me gustaría destacar, estaríamos hablando de unas personas con un corte diferente, ¿no? Estamos trabajando ahí con personas en situación de riesgo de exclusión, que es un grado diferente a lo que veíamos en el área en el área social de Emaús, ¿no? Sin estigmatizar, porque no me gustaría caer en eso, decir que antes sí que existía una especie de línea en la que estaban la gente pobre y los que no eran pobres, ¿no? Pero eso desde en las últimas crisis se ha ido desdibujando y cualquiera de nosotros y de nosotras podemos estar en cualquier momento en cualquiera de los lados, porque lo vemos. Porque además, técnicamente, por ejemplo, yo soy una señora mayor de 50 años, si me quedara en el paro, técnicamente sería una persona en situación de riesgo de exclusión, o una persona que tiene cargas familiares y no tiene pareja, técnicamente también se define así, o una persona que lleva mucho tiempo en el paro. Es decir, que podemos ser cualquiera de nosotros y de nosotras, ¿no? Pero volviendo a la mariposa, tiene una mariposa también un cuerpo central. Y ese cuerpo central, ahí está, innovación, pues, recursos humanos, administración y también un área, un pequeño servicio que llamamos ETIC, al que pertenezco yo, que sería educación transformadora, incidencia y comunicación. Que un poco lo que nos ocurre es que vemos lo que pasa en ambas alas, las situaciones de desigualdad y de pobreza y de maltrato al medio ambiente, digamos que nos gustan poco y lo que intentamos es armar proyectos para intentar mejorar un poco el mundo. <laughs> Es muy ambicioso, pero en nuestra pequeña escala pues intentamos hacer eso, ¿no? Pero bueno, lo que nos une aquí, lo que nos reúne hoy aquí es la economía circular, y ahí sí que me gustaría dar una visión un poco humanista de la economía, porque ya hemos visto casos prácticos, hemos visto también técnicos, aspectos técnicos, y añadamos algunas pinceladas desde el punto de vista humanista, ¿no? Vemos aquí el ejemplo de lo que es la diferencia entre una economía lineal, del reciclaje o circular, y con una botella, la típica botella de cristal siempre se ve muy claramente, ¿no? Si tenemos una botella de cristal, la consumimos y va al vertedero, sería una forma de economía lineal en la que estamos desaprovechando todos los recursos naturales con los que se ha construido esa botella, ¿no? Si tenemos esa misma botella y la mandamos a reciclaje, pues estaremos evitando los recursos naturales necesarios para construir una botella nueva. Pero ¿por qué construir una botella nueva, destruir la anterior para hacer una nueva en el reciclaje, cuando ya es una botella? Que eso sería un poco, una forma de economía circular basada en la reutilización, que es lo que en Emaús defendemos, porque nosotros en Emaús, sin ser conscientes de ellos, sin llamarle economía circular, estábamos haciendo economía circular. La definición más sencilla que nosotros siempre hemos defendido de la economía circular es que los residuos se conviertan de nuevo en recursos. Y nos gusta añadir un término más, que es que se conviertan en recursos solidarios, porque en este caso toda esta actividad de recogida, clasificación, preparación para la reutilización, comercialización y demás, está dando empleo solidario, ¿no? Así que cuando cualquier persona del Alto Deba que vaya al Ecocenter, aquí cuña publicidad toca, y compre cualquier cosa, está cerrando un círculo, está practicando economía circular. Pero no vamos a hablar de la economía circular urbana, donde todos y cada uno de nosotras y nosotros podíamos hacer muchísimas cosas. Vamos a hablar un poco más de proyectos que hemos realizado o estamos realizando en el sector industrial. Uno de ellos, precisamente, se está haciendo aquí en Arrasate, en el Ecocenter, y lo hacemos con otros 9 socios europeos y tiene que ver con los electrodomésticos, con frigoríficos, televisores, impresoras, que están ecodiseñados en Turquía, que con una fórmula de leasing los está utilizando alguna otra fundación, que al año revierten a nuestros establecimientos, donde son revisados por nuestro personal, que a su vez ha sido formado por Sare Técnica, y que los volvemos a comercializar como de segunda mano a precios muy, muy, muy interesantes y con un año de garantía. La verdad es que es un proyecto bastante interesante, con resultados bastante interesantes, pero ya vemos que el ecodiseño de partida es absolutamente importante. Pero hablemos desde ese punto de vista humanista que comentaba, otro proyecto que, para mí es uno de mis favoritos, Birsortu. Birsortu es un proyecto que está inspirado en otro proyecto que se llevaba a cabo en Italia, que se llama Remida, y que lo que consiste es en dirigirse a las empresas del entorno Y analizar un poco cuáles son sus residuos de restos de producción para crear un gran almacén central, digamos, y ponerlo a disposición de los centros escolares, gratuitamente. Entonces, los centros escolares pasan a ver los materiales que tenemos allí y se lo llevan, y a través de pedagogías, digamos, más creativas, lo que hacen es trabajar, con residuos, o algunas baldositas pequeñas, o con unos botones, o con cremalleras, o etcétera, pueden trabajar lo mismo la psicomotricidad fina que pueden trabajar las matemáticas, queda a su cargo y a su absoluta creatividad y libertad, ¿no? Sí que les solemos pedir que nos manden fotos de las actividades que hacen y la verdad es que siempre sorprenden, porque realmente cuando vemos a un niño muchas veces les resulta bastante más interesante la caja del juguete y bastante más creativo que el juguete que ya está terminado y definido y ya tiene su función, ¿no? En una caja todo está por hacer y todo se puede, ¿no? Se puede llenar de imaginación y creatividad. Este proyecto me parece sumamente importante e interesante porque los niños igual están trabajando las matemáticas con un residuo, nadie les ha dicho nada, pero ya han entendido que los residuos se pueden reutilizar y que forman parte de una economía circular, ¿no? Y todo eso sin decirles absolutamente nada. Pero además están conociendo lo que es el tejido industrial de su propio territorio, ¿no? Entonces pensamos que es una cosa pequeñita, pero a la vez grande, ¿no? La verdad que en ese sentido, tenemos que agradecer a las empresas que nos donan esos materiales que son excedentarios, entre ellas Ternua, que la verdad que tiene mucho éxito, las telas y demás, que por cierto hicieron un trabajo súper chulo así de interpretar el cubismo con las telas, muy, muy interesante. Y la verdad que lo agradecemos un montón. Ese es un ejemplo. Otro de los ejemplos en el que hemos trabajado más intensamente con lo que es el tejido industrial ha sido Tracciona. Tracciona es un programa de Emaús en el que queríamos dirigirnos a empresas grandes para que, con su ejemplo, hicieran de tracción a otras empresas para incorporar la cultura de la circularidad. Entonces, no se trataba de hacer grandes logros, pero sí de meter como pequeñas semillitas en los que la circularidad, cerrar un pequeño círculo, sirviera como estímulo o como un precedente. Dices, bueno, ya tenemos un círculo, ahora vamos a por más, ¿no? Porque al final mucho tiene que ver con cambiar de cultura, ¿no? La economía circular. En el primero de los proyectos de Tracciona, trabajamos fundamentalmente con Irizar, y si veis, en las imágenes lo podéis ver, se ven, tenemos una marca que se confecciona precisamente aquí en Arrasate, que es sin desperdicio, que se realizan con residuos de distintos materiales. Fundamentalmente hemos trabajado mucho con residuos de banderolas publicitarias que cuando acaban su vida útil, en lugar de llevarlas a vertedero o al tratamiento final, lo que hacemos es recuperarlos y hacer con ellos, a través de una empresa de economía solidaria también, hacemos bolsos, complementos, carpetas, etcétera. En este caso, lo que analizamos fueron los residuos de Irizar y se nos ocurrió que con ese material, con esos restos que les quedaban de forrar los autobuses, tanto los techos como los costados, bien podíamos hacer cosas y probamos y la verdad es que quedan como muy chulas, desde mochilas, bolsos, estuches, un montón de cosas neceseres. Y lo bueno es que para Irizar también fue una idea, ¿no? Porque, por ejemplo, ese año el obsequio para sus socios fue una mochila a cada socio, ¿no? Entonces, resultó bastante interesante para ellos también y para que se expandiera esa cultura de la circularidad, pues era bastante interesante, ¿no? Porque, mira, pues esto está hecho con los restos de no sé qué, ¿no? Pues esa curiosidad, esa cosa, pues al final va calando poco a poco, ¿no? Y de eso se trataba. En el segundo de los proyectos quisimos aprovechar todavía un poquito más, ¿no? Y analizamos también lo que eran los restos de las cortinas de los autobuses y demás. Y trabajamos de, pues bueno, pues vamos a intentar hacer algo que tenga que ver con la moda. Y se hicieron, bueno, pues algunos experimentos como pues hacer alpargatas, pareos, vestidos que se utilizaron en algún desfile, algún impermeable también. La verdad es que resultó, bueno, pues bastante interesante, sobre todo a la hora de confeccionar el impermeable, ¿no? Quedaba bastante bien. Con todo ello, lo más importante fue que Irizar ha creado su propia marca basada en la economía circular, que se llama ICIR, y que lo que hace es generar un catálogo de cosas que pueden hacer con cada uno de sus residuos, ¿no? Y bueno, pues con eso lo que quieren hacer es su propio merchandising, en vez de mandarlo a hacer, como se venía haciendo hasta ahora, pues encargándolo a terceros, pues hacerlo a partir de sus propios residuos, ¿no? Y bueno, para nosotros eso ha sido pues todo un logro, ¿no? No hemos podido hacer tantos círculos como nuestra ambición nos hubiera gustado, pero bueno, pequeñas cosas sí que hemos podido ir haciendo. Por ejemplo, también lo que hemos logrado ha sido firmar un convenio porque nos mandaban siempre focos, unos focos enormes de autobús que están impecables, inmaculados, y que en principio no funcionaban. Entonces, claro, ¿qué pasa? Que en las economías lineales en las que vivimos inmersos e inmersas, lo que ocurre es que el tiempo tiene más valor que los recursos naturales. Entonces, claro, si viene un foco que no funciona, se deja a un lado y se pone otro. Entonces, nadie se para a pensar por qué está estropeado ese foco. Entonces, llegamos, trabajamos, en, bueno, hablamos con los de Don Bosco, la escuela profesional, y entonces ellos se van a dedicar a analizar cuál es la causa. En general, si la ven, pues, cuál es la causa fundamental que hace que muchos de esos focos que están desechados no funcionan por, igual es una tontería, o igual no, pero igual sí. Entonces, ellos se dedican a analizar y a destriparlos un poco para ver de dónde viene el fallo, ¿no? Para que a su vez, si lo detectan, pues Irizar pueda decírselo a sus proveedores, ¿no? Pero bueno, todavía son como pequeñas cosas muy pequeñitas que, claro, con la cantidad de residuos que generan, con la escala que generan, pues apenas es como una tirita en una herida enorme, ¿no? Es complicado. Y ya la última parte del Tracciona nos hemos centrado más en la madera. Y con madera también, tanto nuestra como de Arotgi, que los sobrantes de carpinteros y demás, y también la propia madera que genera Irizar de la construcción de los maleteros, pues hicimos esta otra parte del proyecto en el que hacíamos una especie de demo. Una sala entera, pues la decoramos con una especie de trabajar una idea nueva, que era la simbiosis industrial llevada a esta parte de la economía circular, ¿no? Porque los muebles, pues ya digo, la madera procedía de tenía varias procedencias, pero luego también teníamos piezas que eran de la construcción de electrodomésticos, y bueno, con la mezcla de todo ello y las cosas que nos llegaban, pues construimos una sala que le llamamos la sala de pensar, que nos sirve para hacer reuniones, para pensar en nuevos proyectos, pero también para pensar hacia el interior, porque están hechos con lo que eran muchas cosas residuos nuestros, con lo cual es para pensar. Y ya Por último, lo que es nuestra azotea, que tenemos una azotea maravillosa, donde fluye las reuniones y fluyen mucho mejor, pues lo que hemos hecho ha sido ordenarla visualmente aplicándole pintura, pero no una pintura cualquiera, es pintura procedente de excedente de pintar trenes de la CAF. Y la verdad es que hemos descubierto una cosa bastante interesante, y es que esa pintura, que es para metales, es muy buena para ese tipo de superficies de cemento y piedra y demás, y cubre mucho y aísla bastante del agua. Y nos ha parecido un resultado a seguir atentos y a estudiarlo porque parece bastante interesante. Y luego, un poco como conclusión de estas tres experiencias, sí que pensamos que hay que hacer un cambio de chip en la mentalidad, ¿no? Estamos acostumbrados a decir, vamos a crear un producto y a partir de ahí vamos a buscar los materiales, ¿no? Creo que en economía circular hay que empezar de otra manera, hay que empezar a dedicar los esfuerzos de innovación a los materiales que existen y entonces a partir de ellos buscar productos, ¿no? Y bueno, pues nada más. Lo siento que me he extendido un poco más. Bueno, eskerrik asko. <clears throat> Ez dakit zuetakoren batek galderaren bat duen, horrela bada, aurrera. <laughs> Ez. Bueno, ba, a ber, nik pixka bat bai. Alde batetik, nik irudipena daukat, ekonomia zirkularra asko alderatzen dela gaur egun, igual ekonomia zirkularraren azkenengo urratsa izango litzatekenarekin dala birziklapena, ez? Eta niri irudipena daukat, ekonomia zirkularra berdin, birziklapena daukagula askok buruan. Baina, hori, esan dudan bezala, hori izango litzateke benetan ekonomia zirkular baten ereduaren azkenengo urratsa, ez? Lehenago datoz, produktuen diseinua, erabilera, kontsumo ohiturak, eta abar, eta, bueno, nik pixkat jakin nahiko nuke, hori nola ikusten duzuen, esan nahi dut, ekonomia zirkularrak ekarri behar duen negozio eredu aldaketa hori, ez? Osea, negozio aldaketa, negozio ereduaren aldaketa ekarri beharko luke, ez zentratu hondakinei gero nola ematen diegun irtenbidea, ez? Eta ja gaur pixka bat, hiruek hori, nabarmendu duzute, ez? Alde batetik ekodiseinua, beste aldetik, lege euskarri bat eduki behar duela. Pixka bat, alde hortatik nola ikusten duzuten, oztopo handienak zeintzuk ikusten dituzuten? Nahi duzuena. Bueno, guk argi ikusten dugu hasieratik, pentsau behar direla gauzak nola egin hasieratik, ekodiseinua oso importantea da. Guk gure sektorean, adibidez, oso importantea da monomaterialak erabiltzea, bestela gero kriston arazoak egongo direz, birziklatzeko. Badakit birziklatzea azkenengoa dala. Gu pentsau bi hau, momentu danetan ekodiseinatzerakoan pentsau bi hau, bizitza, prenda horren bizitza guztia kontutan izan da, ez? Eta gero be, diseinatzerakoan, gero, kontutan izan behar da, prenda hori, bizitza luzatzeko, posible, desmontatzea edozein gauza, konpontzea erraztu egin behar dala, hori argi dau. Eta, eso, eta gure aldetik behintzat, urte asko daramagu, konponketak egiten, gure enpresan tailerra dakau eta guk konponketak betidanik egin ditugu. Eta azkenien da prenda hori luzatu bi da aldanik eta gehixen, eta guretzat hori da helburua, ez? Ekodiseinua, monomaterialak erabiliaz, kontutan izan, prendaren bizitza guztia, eta esan duzun bezala, azkenengo momentua izango zen birziklatzea. Baina birziklatzeko be, kontutan izan behar da hasieratik nola egin behar diren gauzak, bestela oso zaila da produktu bat birziklatzea. Nik bakarrik gaina edukiko nuke hor esaten eman lau ze horrek diseinua, erabilpena, eta recuperación de materiales eta gero kudeaketa. Bueno, oso garrantzitsua da erdixan dagoena, osea, kontsumitzailean berrerabilpena. Partekatzia, osea, ondasunen partekatzia, leasingak, ba, zui behar duzun neurrixan bakarrik erabili produktu bat, eta gero beste batek erabiltzia, remanufaktura, osea, hor ne, referentziatan, ba, gehixenak hortik lotuta doiatzen, eta zuek, por ejemplo, Iruñan daukozuen planta bat, ba, oso potentia da horretan, osea, hartu eta aparato elektrikoak eta, ba, lehenengo reparau eta bigarren eskura o lo que sea. Bestela, beste materialak erabili daizke erabili, eta atzenian, ba, el resto. Orduan, horri, da horre dia modelos de negocio desberdinak. Osea, atzenian da, produktuan erabilpena maximizatzia. Osea, zeoze sortzen dana, etekinik handixena erabiltzea. Eta hori, gaur egungo ekonomia eta ekonomia realakin kriston txokia dauka. Eta lehen esan dut, obsolescencia programada eta reparabilidad, precisamente para hacer negocio, ba, hori doia totalmente en contra de lo que es la economía circular. Osea, hor dago, uno de los nudos, gordianos, esango genuke. Desde luego, la obsolescencia programada en lugares como Francia están prohibidos por ley. Y ya las directivas europeas empiezan a hablar del derecho a reparar, ¿no? Porque se ha perdido, por desgracia. En solo una generación, un par de generaciones, se ha perdido y es absolutamente necesario prolongar la vida útil de las cosas. Para que, bueno, también estaría muy bien que cuando se hace una cosa se hiciera con esa trazabilidad un poco de ver cómo va a ser su vida y su final, ¿no? Y que tenga X tiempo de vida y es independiente de que lo vayas a usar tú o que lo vaya a usar otra persona. Tendríamos que ir abundando o buscando nuevas fórmulas, pues no sé, de que pase de mano en mano o que se revalorice o se cambie o se no sé, pero que la vida útil de esas cosas llegue hasta su final y no comportarnos como nuevos ricos con los recursos naturales, que es lo que estamos haciendo ahora, ¿no? Porque no les hemos puesto un valor, que lo tienen. Bai, horrekin lotuta pixka bat igual, azkenean ekonomia zirkularra eta modelo negozio ereduak eta hitz egiten dugunean, ez? Igual, ikuspegi eduki dezakegu norbanakoek, ez? Kalean gauden norbanakoek, bueno, ba, pixka bat hori gehiago dela, ba, industriak, ez, ekoitzi beste modu batean ekoizteko modu bat. Baina agian izan daiteke ere norbanakoak ekonomiaren parte geran bezala, ba, nolabait, filosofia aldaketa bat eta ekintza txikiak ere egin ditzakegu, ez? Egunerokoan, ba, nolabaiteko zirkularidade hori, sustatzeko. Agian igual Begoñak dauka, esperientzia gehiago beraiek horretan dabiltzalako, baina norbanakoen ekintza txiki horiei begira, zeintzuk iruditzen zaizkizue direla jokorronte nagusiak edo, ez dakit, errexen, zirkularidade hortan, errexen, norbanakoak errexen jardun gaitezken, esango dut flujoak, korronteak, materialak, ez dakit nola esan. Ba, bat okurritzen zait, desde luego dela testila, ez? Hori argi, baina ez dakit zeintzuek iruditzen zaizkizuen zuek Emausen adibidez, eta igual Ternuatik ere jasoko ez dute errexen, jo, kontsumo ohiturak gutxi aldatzen edo atentzio pixka bat gehiago emanez, ez? Asko edo eragin norbanakoen ez da, erabakiek, eragin handia eduki ditzaketen eremuak, zeintzuk izan daitezken. No sé si me han entendido bien. A mí, bueno, me preocupa mucho el tema del textil, en el que, bueno, comentabas que sí que nos lo pasamos unos a otros, pero es que no hay que olvidar que la industria textil es una de las más contaminantes del planeta, ¿no? Y realmente es muy preocupante porque es una cantidad creciente de un residuo que no para cada mañana. No sé si habéis oído hablar del mito de Sísifo, que estuvo condenado por la eternidad a subir una piedra rodando por una montaña y cuando llegaba arriba caía y volvía a empezar y así hasta la eternidad. Pues eso es lo que pasa con la ropa en Emaús. Todas las mañanas aquello es Son unas montañas, ¿no?, que hay que clasificar prenda por prenda y al día siguiente, cuando ya has quitado esa montaña, hay otra montaña, ¿no? Porque nos comportamos con la ropa de una forma curiosa, ha bajado muchísimo su precio y nos comportamos como un residuo casi de usar y tirar. Y creo que ahí tenemos que cambiar, y no solo cambiar el chip a la hora de comprar y cortarnos a la hora de comprar, sino comprar también de otra manera o también invertir esfuerzos en la ropa que ya existe para modificarla o, no sé, algo <laughs> para prolongar su vida útil, porque las prendas están muchas de ellas sin estrenar, con la etiqueta puesta. Entonces es tal desperdicio que a mí me preocupa bastante. Y en el tema de muebles, también estamos haciendo algunas cosas interesantes, como probar aquellos muebles que no están tan bien y que no salen en la venta, pues los lijamos y les hemos empezado a aplicar la pintura de los trenes y de los autobuses, y estamos haciendo lo que llamamos muebles circulares. Y resulta bastante interesante, ¿no? Porque entre el antes y el después, ahí hay una posibilidad de prolongar sus vidas útiles después de esa pequeña intervención bastante interesante. Hombre, nik uste dut danok dakauela zerbait gehiago egiteko. Bezero bezala kriston responsabilidade dakau. Nola erosten dugun, nola azkenien, claro, gauzak merki dieselako, azkenien erosten duzu, da igual, ez jatzu gustatzen, da igual, aste beterak ez duzu gehiago erabiltzen. Nik uste dut indar asko daukagula gauzak beste modu baten egiteko. Sobreproduzioa, produzitzen da gehiegi, produzitzen die produktuak sekula, salmentan ez direna jartzen. Kontsumoa guk danok, gehiegikoa dakau, eta nik uste dut, hori aldatu beharra dagoela. Ze azkenean horrek ekarri gaitu, oin gauzen egoera da. Eta hori aldatu beharra dago. Eta nik uste dut, pertsona bakoitzak, individualki daukala, responsabilidadea eta ardura bat, beste modu baten, erosteko gauzak eta ez dakit. Nik uste dut, hori parte importante bat dela. Nik, bakarrik apuntatuko dut, ingelesez share deitzen dana, osea, compartir. Bai. Osea, ondasun asko badure, konpartidu nizkinak. Eta hori, fomentau egin behar litzake, ejempluak ipini, eta, bueno, ba, ze bat. Ez dago dinamika bat, podere publikotatik, gai hori, behar dan bezala heltzeko. Osea, nire ikuspegia hori da. Osea, hasteko, konpartidu egin behar ginuke askoz, gehiago. Bai, horrekin, hola, hori jarri duzunez, hurrengoa hori nahi nuen galdetu. Erakunde publikoen papera, zein izan beharko litzateken? Esan nahi dut, alde batetik, esan duzute araudia, ez? Regulatu, egia da, askoetan, hori ba, Eduk esan duena monomaterialak eta bar, ez? Askotan, osea, berez, ez, nolabait frenoa jartzea gero birziklatu ez daitezkeen materialak fabrikatzeari eta ekodiseinua hasieratik hartuta. Baina horretaz gain, araudia agian gainera, egokiagoa litzateke Europa mailako araudi bat, martxan jartzea, zein iruditzen zaizue, gehiago, Bergarako udala izan daitekeen bezala, tokiko erakundeek tokian tokian, herriko ekonomia zirkularra sustatzeko, ze paper eduki beharko litzatekeen? Laguntzailea, bultzatzailea, Bueno, nik lehenengo esan behar dutena da, horre beste konferentzia baterako emango lukela. <laughs> Bai, hori badakit, baina <laughs> Baina hola, a bote pronto erantzun da, dago gai bat, gehiago landu behar litzakena, eta da, manualak eta esango genuke, jendiak ezaupide bat eukitzia, zertzu dian, zeintzu dian modelo horrek, eta zea, hori enpresa eta be bai, Osea, gaur egunian, podere publikoak egiten daben ekimen bakarra da diru laguntzak emon enpresai, bera konsideratzen dabena ekonomia zirkularra dala. Y punto. Y ahí nos paramos. Pero no hay ninguna iniciativa de afrontar una empresa o una entidad pública. Eta nik uste dut hor bai, ja udaletxe, Bergara udaletxe maila bateko udaletxea da, eta bueno, ba, beharko litzake hasi, ba, modeluak, zehetzen, jendiari azaltzen. Da, modelua bada. Osea, hortik, ez, ezin genke, osea, orain arte bakarrik egiten da, ba hori, dirua emon enpresai, uste dela, ekonomia zirkularra dian, proiektuak zehetzeko, baina, jendiai azaldu behar ekonomia zirkularra zer dan, zer ez dan, eta bueno, bere eskuan zer dagoen horren barruan baita ere. Pues, yo quisiera ser más rompedora y soñadora a la vez. Creo que habría que invertir mucho, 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 mucho en cambiar las mentalidades, porque cambiar leyes y hacer leyes, llevamos como los últimos 40 años de directivas europeas, pues, hasta arriba, y las cosas, no sé, han cambiado poco, muy poco. Entonces creo que habría que probar otras cosas, ¿no? Yo creo que estamos ante un momento en el que estamos a punto de cambiar de paradigma, porque la economía lineal va a hacer plof y tenemos que ir a otro modelo porque estamos en una situación de emergencia climática muy grave y tenemos que empezar a pensar de otra manera, ¿no? Y creo que tenemos que pasar de una mentalidad en la que está, bueno, que es androcentrista, y pasar a otra mentalidad que sea biocentrista, porque es que nos estamos jugando nuestras vidas en el planeta. Entonces, no sé, igual ir a legislaciones totalmente diferentes, como pues, en algunos países de Latinoamérica tienen, ¿no? En la que pues, los artículos empiezan diciendo yo, la montaña, tengo derecho a, ¿no? Ese tipo de cambio de mentalidad, tenemos que hacer ese clic en algún momento y bueno, no sé, y ojalá que las leyes, que siguiera creyendo que son necesarias, que lo son, pero creo que tenemos que hacer un algo más, un plus. Sí, yo creo que las leyes es importante. Creo que eso ayudará. He sido muy partidario del tema de concienciación, sensibilización y eso, pero creo que ahora ya toca hacer y no decir tanto, y tienen que darse pasos. No sé de qué forma puede ayudar a la gente. Hay mucha gente que le gustaría trabajar en esa dirección, pero no sabe cómo hacerlo. La verdad es que no es sencillo. Ahora en estos momentos hay muchísimo por hacer. Quieres hacer algo de los residuos, no hay plantas de gestión de residuos, por lo tanto no puedes dar pasos. Entonces yo creo que es hora de poner los mecanismos para que esto sea viable. Yo creo que esa es la parte que tienen que trabajar las instituciones, hacer posible que eso se pueda hacer. Bale, bueno, ez dakit, azken mezuren bat, nahiko argi eta ongi azaldu duzute dena, ez dakit, zerbait gehiago azken mezuren bat, helarazi nahi duzuten, eta, etorri zaretenen artean beste galderaren bat edo ze hausnarketaren bat banatu nahi duzuten. Pues mira, me gustaría recordar a un profesor de la Cátedra de Economía Circular de Sevilla que decía que ahora se hablaba mucho de economía circular y que Maus venía haciéndolo desde hace mucho, que ya lo había inventado, ¿no? Y que, claro, cuando lo inventó porque lo necesitaba para subsistir. ¿Y por qué estamos hablando ahora de economía circular? Pues porque también el planeta lo necesita para subsistir. Y bueno, me parece. Zer gehiago? Ez. Bueno, ba, eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko hizlariei ere, zuen denbora, guri eskaintzeagatik eta hementxe urtuko dugu orduan. Eskerrik asko. Eskerrik asko.